Arratsaldeon, itxoingo kanpaiak jo arte, bestela berbaitzen hasten gara eta kanpaiakin nahasten da dana. Minutu bat. Goiena prest? Vale. Raroa da. Bueno, hasiko gara. Arratsaldeon danoi, eskerrik asko etortziagatik. Gaur pleno berezia eta apur bat emozionantia izango da guretzako, gure EAJ-ko lankidea izan dan Javi Arrizabalagari omenaldi txikitxo bat egitea nahi dut zau, mila esker familiari etortziagatik. Eta, pasatuko dotzat hitza Edurne Unamun hori bere omenez zerbait esateko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Maider hitza emateagatik. Arratsaldeon bertaratu zarete guztioi, bai, jarraian eta Arrasateko EAJ zinegotzi guztien izenean hitz batzuk esango ditut gure Javiren omenez. Ederra izan da zurekin egindako ibilbidea, Jabitxu. Ederra bezain laburra. Ez ustean joan baitzara gure albotik. Agur esateko astirik gabe. Eskerrak emateko aukera barik. Horixe da aurrez aurre esateke geratu zaiguna. Mila esker. Eskerrik asko gure bidelagun zintzoa izateagaitik. Herriaren alde etengabe jarduteagaitik. Eta unerik zaienetan goiari eusteagatik. Zure aulkia utxik ikusteak izugarrizko mina ematen digu. Bihotzian. Baina badakigu zure irribarrea betiko geldituko zaigula barrenean. Ezina ekinez egina esateari eutsiz jardun duzu etengabeko lanean, Arrasatear guztion onurarako. Zauden lekuan zaudela, Javi hartu gure agurrik beroena. Maitasunez, Arrasateko EAJ-ko zinegotzia. Eskerrik asko Edurne. Gure partetik eta zinegotzi guztien partetik eta udal gobernuaren partetik, lehenik eta behin Dolubinak familiari, eskerrik asko etortzeagatik, guretzat ere galera handia izan da. Javi oso pertsona maitatua izan da gure artean, beti izan da pertsona oso alaia, beti laguntzeko prest, eta oso gertuko pertsona izan da. Nik pertsonalki 2011 urtean ezagutu nuen pertsonal batzordeko buru nintzela bera elako ordezkari, eta benitoian nik izan dugu oso harreman ona. Nik uste danokin neuki dauela oso harreman ona, oso pertsona alaia eta gertukua salako oso kide ona. Ondion gogoratzen naz, abuztuan nola ibili ginen bueltaka berak ikusten dauen, harrian ikusten dauen gauza guztiak, txartu ikusten zituen gauza guztiak begiratzen, bisok batera eta gero San Andresera joan ginen. Eta, asko botako dugu faltan. Bizitzak 10 egunetan bi zinegotzien arteko ume txiki bat ekarri digu, eta zinegotzi bat eraman digu,
bere legia olakoa da, emun eta kendu. Orduen, Javi asko botako zaitxugu faltan, eta, ni nire partez pertsonalki, Javi, te voy a echar mucho de menos porque el día que vayamos a comer a los jubilados no nos va a sacar a bailar. Entonces va a ser una pena, Javi, goian bego, asko maite izan zaitxugu. Oin minututxo bat ingo dugu isiltasunean, eta berriz ere eskerrik asko familiari etortziagatik. Jarraituko dugu gure lanekin. Lehenengoko puntua, 2026 urtarrilaren 20ko bilkulari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, A19 Iturripe esparruko hiri antolamenduko plan bereziaren agiria behin betiko onartzea. Tokiko Gobernu Batzarrak 2025ko irailaren 25ean egindako bilkuran erabaki zuen hasiera baten ontzat ematea A19 Iturripe esparruko hiri antolamenduko plan berezia. Urriaren 2an Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen eta jendaurreko epean alegazio bat aurkeztu da. Dagozkion arloko txostenak eskatu dira. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du. 1. Jendaurreko epean aurkeztutako alegazioa ez onartzea. 2. Behin betiko onartzea A19 Iturripe esparruko hiri antolamenduko plan berezia. 3. Agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari, dagokion erregistroan gorde dezan. 4. Argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean, lurralde historikoan edapen handiena duen egunkarian edo egunkarietan eta udaleko webgunean. Hitzartzerik? Bai, Ander Garai. Bai, atzalde ondanoi. Nire lehenengo hitzak Javi gogoratzeko. Pleno berezi honetan. Eta, puntuari dagokionez, plan bereziaren onarpenakin beste pauso bat ematen da Iturripe berrirako, eta guke AJ-tik Iturripe berri zeitziarekin ados egon gara beti orduan puntu honetan alde bozkatuko dugu. Esan duten moduan, hasieratik egon gara proiektuaren alde legealdi honetan eta aurreko legealdian baitza. Baina, esan dugu, behin baino gehiagotan ez, proiektuari gure ustez falta jakola gai batzuk, eta nik uste dut hori bai emai gainean jarri dela, faltan botatzen dugu lurpeko aparkalekuak, ez da lehengo aldia esaten gauela, eta jarraitzen dugu pentsatzen ez, faltan botatzen dugu aparkaleku horiek ez bakarrik epe motzera begira, epe luze eta ertain batera begira bai ez, 30 milioi inguru kostauko dagoen eraikuntza bat aprobetxau gehike, bertan lurpeko aparkalekuakin eta gaur egun dauen aparkaleku arazoari irten bide bat bilatziaz aparte etorkizunean Uribe eta Erruin berria irudikatzen nahazteko baitza ez. Uribe momentu bat helduko da
Uribeko eta Kologoiru proiektua berraztertzen dau, eta gero Heldubiko jako horri eta Erguin auzuari bebai, Santa Teresan egindan moduan berurbanizazio bat, helduko da momentu bat Erguin guztiari bebai berurbanizazio hori Heldubiko jakula, eta uste dugu hoiek heldu orduko eukitzen bagauen lurpeko aparkaleku batzuk, askoz aprobetxagarriago izango zala ez. Eta horregatik uste dugu fokua epe motzetik haunditzu eta epe ertain eta luzera begiratu biko da. Hortik itzen dugu guk proposamena lurpeko aparkamentuena, uste dugulako proiektua onura ekarriko dotzola, baina esan duten moduan proiektuekin bat gatoz, ez finantzatzeko moduakin, baina bai proiektuarekin, plan bereziai bai eskua bozkatuko dugu, eta urrengoko pausuetan, ondion esperantza dugu proiektuak ekarri orduko lurpeko aparkalekuak egon alizatia. Eskerrik asko. Bozkatzera pasatuko gara. Iturripe esparruko hiru antolamenduko plan bereziaren agiria behin betiko onartzearen alde. Bai esko. Ados. Hirugarren puntua, 2024-2027 epealdirako Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren 4. aldaketa onartzeko proposamena. 2018-2003 lege orokorrak azaroaren 17koa dirulaguntzei buruzkoa, 8 bat artikuluan ezartzen du dirulaguntzak ezartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek aldez aurretik zehaztu beharko dutela dirulaguntzen plan estrategiko batean, ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Artikulu hori oinarrizkoa da eta administrazio publiko guztiek aplikatu behar dute. Arrasateko udalak 2024ko otsailaren 4an onartu zuen 2024-2027 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa. Onartu zenetik gaur eguneraino 3 aldaketa onartu dira. Orain 2026ko udalaren aurrekontuetara egokitu behar da plana eta komenigarritzat jo da plana osorik eguneratzea. Tresnaren koherentzia teknikoa eta planifikazio unitatea bermatze aldera. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako proposatzen du. 1. Onartzea Arrasateko udalaren 2024-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren 4. aldaketa eta eguneretzari dagokion dokumentua. Txartzerik? Batez. Puntua. 2025ko 4. hiruhileko aurrekontuaren exekuzioaren, kreditu aldaketaren eta ordaintzeko bataz besteko epearen berri ematea. 5. puntua. Kulturolako 2023, 2024 eta 2025ko argi eta ur kontsumoen ordainketa bideratzeko kontu hartzaileak jarritako eragozpena gainditzeko eta kredituen judizioz kanpoko aintzatespena onartzeko proposamena. Kulturala zaharberritzeko proiektua idazteko beharren artean jaso zen, eraikineko erabiltzaile bakoitzak kontagailu propioa izan behar zuela, argi kontsumoak bakoitzak bereak ordain zitzan. Udalaren hasierako asmoari loturik kultura elkarte erabiltzaileekin 2022an sinatu zen lagapen kontratuan ezarri zen elkarteen obligazioa kontsumoekiko. Onartutako sistemak baina ez du orain arte bere helburua lortu, huts egin baitu. Elkartei fakturak ez zaizkie iritsi. Eta balizko fakturazio metatu batek kulturolako elkarteen ekonomian eragin handian sor zezakela ikusita, arazoari soluzio bat emateko bidea aztertu da. Horiek horrela, Kultura Batzordeak honako proposatzen du. 1. Onartzea kredituen judizioz kanpoko aintzatespena, obligazioa zor dela jasotzeko, eta kontu hartzaileak jarritako eragozpena gainditzeko. 2. Onartzea konstrukziones moiluak egin duen erreklamazioa. 2023, 24 eta 25ko kulturalako argi eta ur kontsumoi dagozkien fakturak ordaintzekoa. Guztira 69.334,75 euro. 3. Onartzea 2026ko aurrekontuetan txertatzea 40.121,81 euro finantzatzeko esandako fakturen ordainketa. Hitzartzerik? Ander Garai. Bai, arratsaldeon berriz. Batzordean guk aurka bozkatu gauen, bereziki
argazkiaren osotasuna falta jakulako, eta gero kultura batzordearen urrengo gunean ogasun batzordea gonzan, bertan gaia bebai landu zan, eta horri informazio gehiago jaso gauen, eta pixkat gaia kokatze aldera, hor bai azaldudan bezala, 2023, 2024 eta 2025 faktura batzun gainean hitz egiten gabiz, bere garaian kulturola inzanian, eta horrela geratu zen egin zauen enpresarekin bideratuko zala enpresa espezifiko baten bitartez bertako eragileen kontsumoen kobraketa, horrela trasladatu zen baitza eragilei eta horrela sinatu ziren lokalen erabilera guztiak. Hori esan gertatu, esan horrela egin, eta heldu zen momentu bat, eta salduta dau, 2024 uda parterako, ekaina erdirako, udala konturatu zen esala horrela egin, 2023ko eta 2024 ordurako fakturak etziela ordainduak izan, eta irtenbide bat bilatu behar zala, eta batzordean bebai landu zen, eta momentu hortan batzordean bebai onartu zen hori udalak bere gain hartzeko diru ordainketa horiek, eta elkartiei beraiei ematia honen berri. Ordura arte gu bai kontsideratzen dugu udalak bere gain hartu behar dauela kostia, horrez dugu inungo arazorik ikusten, de hecho uste udal eraikina izen da horrela izan beharko zen, eta kontu hartzailearen txostenean bertan beholan agertzen da, kostua konprobatua da, erreala da, eta udalari dagokio jasotzia. Orduan, gaur aurka ez dugu bozkatuko. Abstenitu ingo gara, eta gure abstentzioaren arrazoina zein da? 2024 urtean hori konturatu zanetik 2025ko abuztura arte jarraitzu dela modu berdinean lantzen. Ez dala aldatu. Zan idot, 2024an konturatu zan udala hor zerbait etzabuela ondo, ordura arteko ordainketari irtenbide bat bilatzearekin guztiz ados gaz, baina hortik eta 2025ko irailera arte funtzionamentua jarraitu dau berdin izaten. Udalak ez da ordaindu, orduan gaur gatoz ona 69.294 euroko ordainketa bat den erreparo bat altxatzera, baina guk uste dugu modu egokia izan bazan 2024 urtean bertan ja udala zebiko zala ordaintzen faktura horiek, eta gaur eroindala bilabete, eroindala 3 hilabete, eromendik bilabetetara, honek irtenbide bat bilatzen jakonian, orduan eman bizala irtenbide bat. Baina 2024ko ekainera arteko fakturen ordainketari. Orduan guk uste dugu hor badauela gabezia bat, hor badauela ardura bat, udalaren aldetik, jakinda ezabilela ondo itzen, beste urtebetez jarraitu dauela berdin funtzionatzen. Horregaitzik esan duten moduan, ados gaz eta ordainketa egin behar da, baina ezin dugu babestu udal honek eukidauen funtzionamentua bereziki azkenengo urtean, 2025ko abuztura arte. Orduan, abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Bai, Kepa Urteaga. Atzalde ondan hori, dara negoitza bai, Javiren oroimenez. Eta, Ander, zuk esan dakoa erantzun bihotzat. Uste dut, kulturolan eta Joan Arzamendin musika etxean gertatu behar zanaz, aurreko legalixan, hainbatetan berbain ginuela pleno honetan eta batzorde desberdinetan. Behin eta berriro, ze gertatuko zen, abisatu genuen, etxo nik abisatu nuen plenoetan, eraikin berriek ekarriko zituzten gastuak, asumi ezinak izango ziala taldiendako, ez baldin bagenuen, zeo zer egiten. Eta behin eta berriro zuek esan zenuten, momentu ailegatzen zanean, honetaz berba ingo zala. Aurreko alkatearen hitzak, horiek izaten zian. Ailegatzen danean momentua, berba ingo gaiaz. Eta nuskak, ez dakizen bat aldiz, esan zauen berdina pleno honetan. Kontadoreetaz berba ja, proiektuan aurreikusita zeuden, gela bakoitzean kontadore bat egotia,
talde bakoitzaren konsumoa neurtzeko eta kontabilizatzeko. Baina proiektuaren momentu batetan aldatu egin zen, eta kontadore amankomun bat jarri zen eragileentzako eta beste bat euskaltegian dako. Horrek dakartzan zailtasun guztiekin, karo, zuk ja ez daukazu aukerarik zehazki jakiteko zenbat kontsumitzen duen talde bakoitzak. Zenbat kontsumitzen duen bakoitzak, zenbat gastatzen duen, ez da berdina dantza talde batek edo zeramika tailerrak gastatzen duena, kontsumitzen duena, ez dauko zer ikusirik. Baina hori gauzatzea eta jakitea nola dan, ezinezkoa da. Ze obra bukatu zen, bi kontadorekin bakarrik. Horrek zailtasun pila bat jartzen zituen. Lehenengoko 2 urtietan obra bukatuta gero moiuak hartzen zauen kargu gasto guzti hauetaz, kontratuan horrela zegoelako, eta 24ean bukatzen zen hau, eta tokantzen zen jakitxia zelan funtzionatuko zauen. Hori berbain dugu askotan bebai, osma batzordean. Baina aiago gara puntura, oin dela urte pilo bat abisatzen genuena, gertatu dana. Asumitu behar baldin badute taldiek, eragile desberdinek, irabazi asmorik gabeko eragileak diala danak. Gastu hau euren gain, udaletxeak diru laguntzak haunditxu inbar ditu. Ordaindu ahal izateko elektrizidadia. Eta berbetan gabiltz, eraikin berri bat, elektrizidadia, aire egokitua, funtzio desberdinak, eta badakigu zer ekartzen duen horrelako eraikin batek. Dano dakigu gastuak, 69.000 eurotaz berbetan ari garen momentu honetan, baina urtero pilo badie. Karo, honei buelta emateko egin dezakegun gauza bakarra da, udaletxaren makinaria martxan jarri, eta diru laguntzak eskatu behar izatea, diru laguntzak zuritu behar izatea, dakarren lankarga guzti hori, bai eragileen dako eta bai udal langileen dako. Eta definitiboan, udaletxeak ordaintzen bukatzeko gastu guzti horiek. Orduan, funtzionatzeko moduan, da, ez dakit berriro ere bueltatzea, poleak eskuz mugitzea, eta ez automatikoki botoi bati ematen. Eta hori, nik uste dut, danok oso garbi daukagula eta zuek ere bai. Badakizue langi garri bat dela eta ez daukola inongo zentzurik. Baina ez dut ulertzen abstentzioa, aurka bozkatzea besta ez nuke ulertuko izango balitz gai bat ez dana abisatu. Hau zuen garaian hasi zen, gurian bukatu da, baina bitartean ez dakit zenbat ehunka eztabaida eduki ditugun honen gainean. Orduan, esatia ez nagoela ados zuk planteatzen dozun abstentzio horrekin, uste dut oso garbi dagoela aspalditik datorren gai batei irteera ematea dela hau gona ekartzearen funtza, eta esan dozun fetxetatik aparte, kultura batzordean gai hau mahai gainean jarri zen 2024ko azaruan. Eta gaia hainbatetan landu da. Esan dozunaren arira ematen dau, hau mahai gainean egon dela eta kasurik ez diogula egin. Eta da gai bat asko arduratzen gaituena. Bai gu, osma partetik tokatzen jaguna, baina baita kultura batzordeko kide guztiena, porque uste dut kultura batzordeko kide guztiak nahiko arduratuta zeundetela, ez baldin bana oso oker, gai honekin. Eta tratatu da, gaia ez da albo batean gelditzu. Bukaeran, irten bide bat eman inbarzitzaion, erreparo bat zegoelako aurreko kontu hartzaiaren partez. Eta horrei buelta emateko formula bat topatu da. Uste dut irten bideak emateko gaudela udaletxe honetan, eta hori da bilatu duguna. Eta gutxi gehiago, uste dugu hau da egin behar dela udaletxe batetan, irten bidea ematea herritarren arazoei. Eta uste dut hori egin dela. Eskerrik asko. Bai, beste interbentzio inorik, Ander Garai. Bai, lehenengo gauz esan dut ez gauela aurka bozkatuko, efectivamente hasieratik esan gauelako kostu horiek udalak bere gain hartu bizauela. Ez gaz, eskatzen danaren aurka. Baina bai, eta berriz errepikatuko dut,
hau beste modu baten kudeatu alzala. Esan duzun moduan, eta jartzen daue, teknikarien txostenetan eta diktamenean bertan, ez? Proposatzen da sistema bat, sistema hori enpresa batek bere gain hartuko zauen fakturak, eta gero, erabiltzaile bakoitzari modu batetan trasladatuko jakon hilero bere konsumoa izan zen eta zenbatoko jakon kobratzia, eta konturatzen da udala 2024ko ekainean, eta hori jartzen da 2024ko ekaina aldera, ikusirik 2023 urte osoa eta 2024ko lehen hiruhilabeteko fakturatu gabe zauela, hartzen da erabaki bat. 2024ko ekainean, udalak berak zaten dagoen irtenbide bat eman bijako. Pasau deike, ez dauela funtzionau sistemak, enpresak ez dauela trasladau, pasau deike edozein gauza. Eta guk hor, ez dauko inongo arazorik, horregaitzik ez dugu aurka boskatzen. Esan duzu moduan, azaroaren 12an kulturako batzordera eramaten da, eta erabakitzen da, udalak ordaintza kulturolan 2023 eta 2024 urtean izan diren kontsumo guztiak. Erabakitzen da kulturolako erabiltzaile 2023 urtean eta 2024an lortu bezain pronto izan dago kontsumoen berri ematea. Eta onartzen da 2025 urtetik aurrera kulturolako lokalen kontsumoak erabiltzaile bakoitzari egostea. Hori da, azaroaren 12ko onartzen dana, eta efektibamente azaroaren 26an EAJak galdetu itzen dau, ea elkarteei kontsumoen berri emandan, ero ez, karo landu dala batzordean. Eta ekainaren 10an 2025koan bebai ekartzen da, eta urriaren 14an nik ez dut esan ez dara landu. Nik esan dutena da, 2024an ekainean dau egitate bat, eta da udala konturatzen dela ordura arteko funtzionamentua ez dela egokia izan. Eta zerbait ez dauela funtzionatzen, eta hori da errealitate bat dauela txostenetan jarritza. Nik reprotxau dutena da, 2024ko ekainetik 2025ko irailera arte, jakinda, geizki itzen zabiela udalak jarraitu dauela berdin itzen. Ezke momentu hortan esan bizan, hemendik aurrerako fakturak udalak ordainduko ditu, ero erabaki bat hartu, eta atzerauko azkenengo 2 urtea, 2023 osoa eta 2024ko lehenengo 3 hilabetekoari irtenbide bat bilatu. Eta hori izen bazan, ona ekarri dana, guk alde bozkatuko gauen. Baina ez da hori ona ekartzen dana. Ona ekartzen dana da, 2023, 24 eta 25 irailera arteko fakturak ordaintzia. Orduan, hitz egiten gabiz, 69.000 euroko inporte batena. Eta 2024an udalak jakin zauenian ezabiela ondo itzen, moztu bazauen eta hasi bazan fakturak ordaintzen, egongo ginen hitz egiten erabaki hau zala 40.000 inguruko gastu bat onartzea, berai tokatzen jakon moduan. Orduan, gure abstentzioa da horregaitzik 2024tik aurrera jarraitzu dalako berdin funtzionatzen eta guk uste dugu hor ardurak hartu behar diezela. Ni ez nabil esaten ez dauela udalak ordaindu bier, klaro baietz. Klaro baietz, ordaindu bidaula udalak. Ez dut esaten ez, ez? Ez dala reperkutorio bier elkarti eta gutxi hau ez dalako bete hilero jasotzia hori. Nina biena esaten da, dauela egitate bat 2024ko ekainean eta dau. Diktamenean bertan jarritza, udalak jakitzen dauela ez da bilela funtzionatzen modelua. Eta da bilena akumulatzen enpresa bat, ez jakola tokatzen ordaintzia faktura horiek, da bilela akumulatzen enpresa hori, eta da bilela ordaintzen enpresa hori. Eta hor esala hartu erabakizia esateko, hemendik aurrerako fakturak udalak ordainduko ditu. Ze jarraitzu zan akumulatzen, eta poltza 40.000 eurotatik pasau da 69.000 eurotara. Eta hori ez da arduraz lanitzia, nire ustez, gure ustez. Eta horregaitzik absteniruten gara. Ze A2 gas ordainduin bidala, baina desde luego gure kritika da gestionatzeko moduari. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Bueno, berriro berrepikatu duzu dana, baina ez toztazu erantzun. Orduen egitateak horrela dilanez,
gustatuko litzaidak esplikatzea zergatik proiektuan kontadore bat talde bakoitzan dako zenbaketa eta kobraketa ganoraz egiteko zauen moduan egonda aldaketa bat dagoen eta orokorra den kontagailu bat bakarrik jartzen den. Mila errestasun ematen irakurketak egiteko. Esplikatuko didazu zergatik egin zen aldaketa hori? Zuen garaian egin zen aldaketa hori. Esplikatuko didazu nola konturatuta gero 2024tik aurrera egiten dugun obra bat, egin marko genuken obra bat, 35 kontagailu berri jartzeko, bakoitzai beria kobratzeko? Zema denbora eramango liguken 2024ko azaroren 12tik aurrera obra guzti hori berria den eraikin batetan egin behar izatea, berriro bedana apurtzea, kontagailua jartzeko gela bakoitzean, esplikatuko didazu nola egiten den hilabete batetan? Uste dute, ez dagoela, dano jakitun gare hori egun batetik bestera ez dela egiten. Eta horregatik esan dutzut, beste formula batzuk topatzen ibili garela. Eta formula izan daiteke, lehen esan dizuana. Diru laguntza bidez egin beharrean, zuzenean asumitzea udaletxeak gastu hori, eta lan gehigarri gehiago ez eragitea udal langileei. Baina hau hasieratik egongo balitz, kontagailu individual batekin, kontaketak egingo liratezke. Arazo berdinakin aurkituko ginen. Eragile bakoitzak ezingo zuela pagatu daukan kostua. 2020an geneukan arazo berdinarekin jarraituko genuen. Hori beste gai bada. Baina gertatutakoari irtenbide bat topatzeko soilik geneukan kontu hartzaileen erreparoa eta horrei buelta emateko erabaki bat hartu behar zen. Erabakia zure partetik zein da? Zuk planteatzen duzun ez da. Apurtu zazu kontagailu gela guztia eta jarri kontagailu bat gela bakoitzian eta obra berri bat egin kulturalaren barruan. Hori da zure proposamena? Porque da hau konpontzeko modu bakarra zuk esaten duzu moduan. Edo hori, edo administratiboki irtenbide bat topatzen da. Eta uste dut jakitun zaretela, zuek gobernuan egon zaretelako, horrelako gaiei irtenbide bat topatzea ez da lagun batetik bestera egiten. Eta oso garbi dauko zuek ere bai. Ados baldin bazaudete, ados daudete. Funtzionamendu udaletxekoa nolan badakizue. Eta orain, esatia, 24tik aurrera, konturatu ginean etzala kobratzen, eta ez dugula esebez egin, eta egotzi dotzaula enpresa batei, pizkatxo bat pentsatu jarri zaitxez, bebai gure lekuan guk, guri eskatzen zenigun bezala bere garaian, eta ber nola ematen dotzasun honi huelta. Porque zinezkoa da, edo obra bat, edo irtenbide bat. Bi aukera bakarri daude. Obrarena, kaltegarria eraginentzako, herriarendako eta udaletxearen irudiarendako. Baita zuena ere bai, obra bat itzen danean gaizki egiten da eta bukatzen duzuenean zuek beste obra batin behar hori konpontzeko. Zuk uste duzu irudi hona dela udaletxeandako hori? Ez da hobeagoa bai udaletxeandako eta bai herritarren ganako eta bai eragileen ganako azkenian diala afektatuenak, ez da hobeagoa beste irtenbidea topatzea? Askoz ere garbiagoa, naiz eta denbora gehiago eraman honek. Honi, alternatiba juridiko bat bilatu imarzitzaion. Eta babes juridiko batekin. Ezin dia gauzak egin hola nahi duzulako eta iruditzen zaidalako egin bardala eta bihartik aurrera kobratzen da beste modu batetan. Nola? Ezinezkoa baldin bada. Ez baldin badauzkagu baliabide fisikoak kontagailuak banatzeko 37 kontagailu berrietan. Zuzue badakizu ere bai. Horregatik esaten dutzut, ez dutela ulertzen, segatik azten iruditzen zara. Uste dut, alde boskatu imarka eusen duketela. Zuk esan dozunagatik, Eragileak ez dutelako asumiru beharko guzti hau. Zure argudioekin, Ze argudioetan guzti ados gaude. Baina nahi dozu gure gainean jarri, holan, ez dakit, holako historia bat, kudeatzaile txarrak eta kudeaketa txarrak. Kudeaketa txarra, esplikatu didazu nolako datuko zenuken. Bai obra eta zerbitzutan, edo bestela kontu hartzaietan eta danon artean egondan lanketa guztionetan. Esplikatu nola ingo zenuken azkarrago eta erositzen dutzut. Baina uste dut ez daukuzula. Inungo argudiorik nola ingo zenuken azkarrago esplikatzeko. Eta bestela, argitu iezadazu eta eskertuko dutzut beste aukera bat ematen baldin badoztazu azkarrago egiteko, baina ez dut uste. Eskerrik asko. Beste interbentziorik, Ander Garai.
Zergaitik aldatu zen, agertzen da hor, enpresak berak proposatu zauen eta egok ikusi zalako. Bat, hor agertzen da, txostenian. Bigarrena, zabiz alegintzen tergibersatzen realidadia. Hemen daz, bi gauza. Bat, zelan kobratzen zan momentu horretaraino, zelan proposatu zan kobratzia, zala, enpresa baten bitartez eta enpresa horrek elkarte bakoitzari bideratuko zotzala. Eta 2008ko ekainean eta txostenian agertzen da, udala konturatzen da ez da bilela funtzionatzen. Zer ditzen da udalak? Berdin jarraitu. 2008ko iraiera arte. Eta hori da, errealitate bat. Naiz eta zuk aldatu nahi zen. Zer egin beharko zen momentu hortan esan? Bale, hemendik aurrera udalak ordainduko dau fakturak. Segaitzik udalaren izenian datozelako fakturak. Ze, klaro, udalera etortzen zien fakturak, udalak rebisatzen zauen egokizak zien, eta gero deusestatu itzen zauen. Zer egin behar zen momentu hortan? Bale, hemendik aurrera udalak ordainduko dau. Orduan, legez kanpo egiten ari zana, ja geratu ingo zan. Eta ekarriko zan ona, soluzio bat, 2023 urteko fakturen gainean eta 2024ko lehengo hirulabeteko fakturen gainean. Hori zan ona ekarriko zana, baina ez dator 2024koa, 2023koa, 2024ko lehengo hirullabetekoa, bigarren hirullabetekoa, hirugarren hirullabetekoa, laugarren hirullabetekoa eta 2025ko lehengo hiru trimestretakoa. Osea, 6 trimestre gehiago datorrona. Orduan, galdetzen duzu, zer egin beharko zan 2024an? Hemendik aurrera udalak ordaintzen dau, segaitzik udalaren izenia datozelako fakturak. Eta udalak ordaindu faktura hoiek. Eta hortik aurrera zer? Gaur ona datorren erabakisa da, kulturelako gastuak hemendik aurrera guk asumiriko dagoela, udalak. Berdina, kulturan hori bozkatu zan. Kulturan hori landu zan. Nina biena esaten da, hemen dauera 2008ko ekainetik, 2008ko iraiera arte utzikeria bat. Eta da, errealitate bat, ze jarraitu da funtzionatzen berdin fakturak iristen zien udaletxera, eta deusestatu itzen zien. Eta hori, itxia, ezauenian berririk hartutako erabakia konpromisua aurrera eramaten zabiela, hau da, elkarte bakoitzak jasotzen zauela hilero bere kostuak, udalak ezaukon berririk hori zabiela gertatzen. Orduan, ulertu nik horri soluzio bat eman bijakola. Baina eske, udalak 2024ko ustailean, abuztuan, irailean, urrian, azaroan eta abenduan eta 2025ko lehenengoko 8 hilabetetan, horren berri zaukon eta jarraitu zauen funtzionatzen berdin, faktura iristen zan, faktura deusestatzen zan, eta esan kobratzen. Ez que udalak hor ja basek izen esabiela kobratzen. Orduan, nire kritika, efectivamente, da, esala hartu 2024an, hartu bizan erabakia, esala udalak ordainduko dago hemendik aurrerako faktura guztiak. Eta gaur, hemen, eukiko gauen erabakia izango zan ezberdina. Esan izango 69.494 euroko erabaki bat. Izango zan gutxiauko erabaki bat. Eta hori da gure abstentzioaren arrazoia. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Azkena, eta ez naz luzatuko, porque uste dut bestela eztabaida antzua izaten bukatuko dauela. Zuk dako zugakoa, Ander. Zergatik aldatu zen kontagaioena, moioak proposatu zuelako, eta zuek onartu zinutelako. Eta zer eragin dau erabaki horrek, gaur egun egoera honetan egotea. Gaur egun egoera honetan egotea. Hori da, gertatu zana. Eta oin zabiltzen zaten mantra bat luzatzen, kesi ardura gabekeria, kesi utzikeria, zetan zabiltzen. Zetaz zabiltzen. Uste duzu utzikeriaz lan haitzen dugula gai honen aurrean, dirutza honen aurrean, benetan, Ander. Uste dut ezagutzen garela, ja urte asko diala. Eta uste dut oso garbi daukozula utzikeriaten ez gabiltzala. Ja, bueno, jarraitu hortikan. Berriro besate dut, egoera honetara ekarri gaitu, zuk esan bezala, esan duzu, egoki ikusi zinutelako moioaren proposamena. Eta horrek ona ekarri gaitu. Ez dut esan lehenengoan, eta ez dut esan bigarrenian, baina zuk bota dozu, orduan, argi utzi dozu. Bai, hori. Bueno,
gauzako lan ikustia. Ni bai uste dut utzikeria eta gestio txarraren guri egostea hau ez dela justua. Gu konponbide bat saiatu gara topatzen eta gaur konponbidea dakargu. Zuk esan duzu modeloa ez zebilela, zuek konturatu behar zineten nik uste dut kontagailuak bakoitzari kendu eta bakarra edo bi jarri ziren momentuan modelo horrek ez zauela funtzionatuko. Eta zuei zegokizuen hau bideratzea. Eta gaur gu gatoz hau bideratzen. Eta bien bitartean, 2024 gaur arte, saiatu gara, eta zuek inungo momentuan ez dauzue proposamenik egin. Baina, bueno, kepak esan dauenetik aparte, utzikeria bat egon dela, utzikeria hasten da, zuek onartzen dozuenien, moiuaren proposamena jakinaren gainean ezin izango zala egotzi bakoitzari bere kontsumoak. Eta horrek arazo bat ekarri dau larria, eta oin konpontzen ari gara. Orduan, gauzak horrela, goazen bozkatzera. Kulturolako 2023, 2024 eta 2025ko argi eta ur kontsumoaren ordainketa bideratzeko kontsumitzaileak kontu hartzaileak jarritako eragozpena gainditzeko eta kredituen judizioz kanpoko aintzatespena onartzeko proposamenaren alde, proposamenaren aurka, abstentzioak, Amairu baiezko eta 7 abstentzio. Ados, 6. puntua alkatearen ebazpenaren berri ematea, eta 7. puntua galderak eta eskaerak. Galdera ero eskaerari badago, bueno, bukatzutan emungo du plenua, eta berriz ere Javi Arrizabalaga, Agoian bego.